Laudioko Glavista enpresaren enplegu erregulaziorako espedientea ikertzen ari den epaileak honen kontsultaldia etetea erabaki du. Ela sindikatuak, Autoglas eta Guardian taldeetako zenbait enpresa espedientearen negoziazioan egotea eskatu zuen, enpresa talde bat eratu altzutela urertuta. Epaileak eskariari buruzko informazio gehiago eskatu du orain sindikatuari. Informazioa jaso eta erabaki hartzen duen arte, espedientaren prozesua etenean egongo da. Enpresaren arduradunek urriaren hasieran aurkeztu zuten enplegu erregulaziorako espedientea, 240 lanpostu suntsituko dituena. Glavistako langileek lanpostuak eta enpresaren aktibitatea bere horretan mantentzeko irtenbideak daudela baieztatu eta Eusko Jaurlaritzaren inplikazioa eskatu dute. Langileek Guardian enpresa hartzen dute erruduntzat. Lantokia dagoen lursailaren jabea da, baino lurrak saltzeari ezezkoa eman dio erosteko prest dagoen enpresa bat egonda ere. Asteazkenean Gasteizera eramango dituzte beraien aldarrikapenak, Eusko Jaurlaritza zein Legebiltzarraren aurrean buruko dituzten mobilizazioekin. Gidatuko gaitu lehenengo printzipioa izango da hezkuntza akordioarekiko leialtasunarena. Eta bigarren printzipioa perspektibarena. Euskal Herria Bilduk aurretik dugun erronka honen aurrean perspektibaz jardungo dugu eta herri bokazioz jardungo dugu. Ostegun honetan osoko zuzenketak eztabaidatuko diren honetan Euskal Herria Bilduk ezezkoa bozkatuko diegu osoko zuzenketa hoiei, azken finean lege on bat izateko nahia eta eztabaidaren aukerari ateak itxi nahi diotelako. Euskal Herria Bilduren ahal egin zintzoa maigaineratu nahi dut, bi gauzetarako bat, 93ko Euskal Eskola Publikoaren legea ordezkatuko duen ahalik eta legerik hoberena izan dezagun, eta bi, hau guztia legegintzaldi honetan errealitate bilakatu dadin. Oiartzungo udalak duela urtebete abiatu zuen zaintzadi proiektua hautazkoa ez den bakardade egoeran dauden Oiartzungo helduen bizikalitatea hobetzeko zaintza sare publiko komunitarioaren bitartez. Zaintzadi proiektua martxan jarri genuen dula urte pasatxoia. Zaintzan inguruan hainbat buelta eman dizkiogu bai udal barruan eta herri mailan ebazeon kezka bat. Zaintza familiengan eroiden lan bat izan delako edo instituzioengan askotan, ez? Eta pixkat faltan botatzen, ez? Garai batean hain natural ateatzen zen bizilagunen zaintza edo, ez? Komunidadeak, herriak, herritarrak zaintzeoi berriro pixkat aktibatzeko ideia horrekin, martxan jarri genuen proiektu hau pixkat publiko komunitario formatuan, bai? Orduan, diagnostiko bat egin zen, herriko eragileekin, herriko hainbat zerbitzukin eta osasun zerbitzuakin bai, elkarlan bat sustatu zen, formakuntza eta sensibilizazio saio txikiak bai egin ziren, eta jada esku hartzea martxan dago, 25 pertsona daude esku hartzen momentu honetan, eta orain falta zaigu hankai garrantzitsuena, ez, dela komunidadea eta herria aktibatzea. Orduan hasi dira herritar batzuk beren izena ematen, lehenengo elkarrizketak bai hasi dira, eta hoixe da helburua, ez? Gu elkar zaintzea eta tartetxo bat hartzea gure egunerokotasunean ondokoa zaintzea, ez? Eta batzutan, ez, ematen du konpromezu hori hartzeak kenduko digula gure egunerokotasuneko denbora asko, baina azkenean bilatzen duguna da keinu txikiak itea ondokoa zaintzeko. Olaia komentatu narira, azkenean gure helburua da guain pixkat herria, ez? Pixkat aktibatzia, ze azkenen, zaintzadi programaren helburuetako da, zaintza sare publiko eta komunitario egitea. Hortan datza, pixkat, udalangan, familiangan ere ateatzia eta herritar bezala lantzia, ze eskaintzia dakau, ez? Askotan hori da galdera. Ni herritar bezala ze eskaintzia dakat, Oiartzuar bezala ze eskaintzia dakan nire herriai,
eta pixka hor pertenentzia landu, ez? Eta komentat denok dakigun bezala gure gizartean denbora pixkat eskas ibiltzen gea, baina gu bai esaten deuna da, azkenean hau izan berdula aldeuna egiten, eta horregatik iten dugu lehenengo elkarrizketa bat presentatzen edo nahi dutenen pertsonantzat, eta ez behaiek karga bat bezala bizitzia, bai? Azkenean da, denok irabazten deu, denok gea herrian parte, eta azkenean gure helburutako bada hori, ez? Ze eskaintzea dakaten eta ze jasotzea dakaten, ez? Eta hor lantzen dana pertsonakin edo gu lantzen deuna, auzozain izan nahi duen pertsonakin da pixkat, niz eskaintzeakat, bastian ordu bete, bastian ordu bete, aztian 3 ordu, 3 ordu. Nei guza ezaita hau konpartitu nahi dut. Eta bilatzen deuna da, karga bat bezala ez bizitzea, baizik eta, aportazio bat bezala, ez? Azkenean herritarra izateko eta herria eta komunitatea aktibatzeko. Bi motatako auzozainak izango lirateke, eta lehenengoa adibidez izango litzateke dinamizatzailea izango litzakena, ez? Hau izango litzake herritar bat, non bere denboa eskaini nahi dien, taldekako ekintza bateri. Izan daiteke puntua egitea edo astean behin gelditzen naiz beraiekin eta egunkaria irakurtzeko, ez? Hori izango litzateke dinamizatzaileana, eta gero besteago zan auzozain banakakua. Banakakua azkenean izan daiteke, ni miren bezala nahi dut eskaini astean ordu bete daukat, orduan nahi dut gelditu pertsona hauekin bai kafe bat hartzeko edo pasiatzea joteko, ez? Azkenean denbora bat eskaini nahi diet banakako horretan egoteko. Banakako horretan egon daiteke ere ezin balin badet ordu bete hori eskaini edo denbora luze bat eskaini, ez azkenean nire inguruan ditudan pertsona horiei atentzioa jarri, ez? Izan daiteke azpiko bizilaguna, bere ohiturekin jarraitzen duen, aldaketa bat jarraitzen duen egitea. Ikusten baldin bat zerbait aldatu dela, ez? Zaintza direkin jarriko nintzateke harremanetan, eta ikusiko genuke zer gertatu den, edo pixka bat egoera aztertuko genuke. Hartzu egiten diogu deialdia, ez? Azkenean animatzeko, komunitatea berriro aktibatzeko eta bakoitza bere aletxoa jartzera. Kudeaketa bermatuta dago. Matxura gertatuko dira, eta horrekin behar dena da, azkarre konpondu eta aurrera segi. Helburua da hazkunde ekonomiko jasangarria bultzatzea eta justizia soziala bermatzea. Oinarrizko bi kontzeptu horiek elkarri lotuak daude eta reforma fiskalaren bidez indartu. Atzo, astelehenero bezala, parlamentuko maila eta eleadunen batzordea bildu zen justoki gai horri eusteko. Izan ere, Europako batasun defizit eta gastu arauak zehaztu arte eta Espainiako gobernua eratu arte Nafarroko gobernuak ezin du erabaki ekonomikorik hartu. Eta beraz, baliteke otsailer arte gibeleratzea Nafarroko aurrekontuen onarpena. Ez da hori pasten den lehendabiziko aldia, izan ere pasaden legealdian Txibiteren gobernuan 2020ko otsailaren 27 arte ez ziren Nafarroko aurrekontuak onartu. Gauzak geldi dira Nafarroko parlamentuan. Alde batetik, Europako batasunean eztabaida dagoelako finantza publikoaren arauekin. Ez baitut erabaki, aintzina jarraituko ote duten finantziaketaren aferarekin. Abenduaren 14an bilduko da Europako batasuneko kontseilua gai horri heltzeko, eta beraz, ordura arte itxoitea bertzerik ez dago. Bertzalde, Espainiako gobernua osatu gabe dago oraindik.
Ogasun ministerioak aintzineratu du ez duela ezarriko estatuaren gastu mugaren eta finantza publikoaren gaineko bertze arauen irizpiderik, bederen urren gobernua osatu arte. Hortaz, Europako ekonomia erabakiak eta Espainiako erabakiak mantxo badoaz, zuzenki Nafarroan gehiago mantxotuko dira. Supongo que el gobierno de Navarra estará planteando eso también, qué efecto pueda tener un efecto dominó en cuanto a las reglas fiscales, que es un elemento importante a la hora de considerar el déficit, etcétera, etcétera, ¿no? Y la regla de gasto y demás elementos de esas reglas fiscales. Gauzak horrela, itxoitea bertzerik ez dago. Nafarroa, Espainia zein Europako aintzin kontuetara zuzenki lotua dagoelako. Iruñeko alde zarra eta zabalgunea lotzen dituen Labriteko saldaina honen eraikuntzan eta konponketan arazo asko izan dira, izan ere UPNren udal gobernua ez da gardena izan. Eta gainera, xaututako dirua, saldaina honen eraikuntzan xaututako dirua, hirukoiztu eginda hasiera batean erran zutenaren araberarekin alderatuz. Iruñeko udalak orain erantzunkizuna eskatzen dio garaiko UPNeko zinegotzi eta alkateari, eta noski enpresa eraikitzaileari. Iruñeko udalak 1.650.000 euro eskatuko dizkio Labriteko pasabideko akatsak direla eta proiektuaren erredakzio taldeari eta lanak gauzatzeko ardura izan zuten eraikuntza enpresei. Iruñeko udalak Labriteko pasabideari San Bartolome eta Labrit eta Andre Maria Erreginaren plaza lotzen dituen saldainari eragin zioten akats ondagarrien erantzule izendatu dituelako Boreas Nuevas Tecnologías, Óscar Pérez Silanes, José Carlos Pereda Iglesias eta Ignacio Lite Lumbrerasek osatutako lantaldea. Proiektuaren erredaktore eta obraren zuzendari fakultatibo gisa parte hartu zuten lizentziatzaileak. Zeinarian Construcción y Gestión de Infraestructuras, egun hartzekodunen konkurtsoan dagoena, eta baita Teusa enpresa eraikuntzak ere. Iragarpen horrek zoritzarrez agirian uzten du puntuz puntu bete direla gure aurre ikuspenak gertatukoari buruz. 4 urteko atzerapena, gezurrak, ilegaltasunak eta saldaina itxita. Honen jatorrizko kostua ia iroikustu da. Izugarrizko burugabekeria. Hemen buru gogorkeri politiko handia egonda, baina seriotasun eta zintzotasun tekniko oso gutxi. Eta okerrena zera da, gastatutako diru guztia berreskuratzeko bermerik gabe gaudela. Akordio hori betearazteko eta aitortutako erantzunkizuna gauzatzeko, Iruñeko udalak 1,6 milioiko kalte ordaina eskatuko die erantzulei. Iruñeko Sanduzelai auzoko biribilgune handitik 40.000 ibilgailu pasatzen da egunero. Hiriaren sarrera eta irtera izateaz gain, landabenera lanera doazen fabriketako langileen ibilgailuekin egiten du topo, batez ere txanda aldaketetan. Duela 20 urteko aldarria da, auzokiden aldarria da, egoera hori nolabait konpontzea. Momentu zebrabide batzuk paratu dituzten arren hori ez da guztizko konponbidea, eta proposamenak biltzeko auzoarentzat buzoi moduko bat ireki dute 20 egunez auzokide proposamenak bertan biltzeko. Iruñeko udaleko erronketako bat Sanduzelai auzoak pairatzen duen egoera hobetzea da. Hiriburuko sarrera honek hiritik sartu eta ateratzen diren ibilgailuak hartzen ditu, eta baita landaben poligonora lanera doazen autoak ere, errate baterako Volkswagenera. Udalak duela hilabete eskas errepide azpitik pasatzen den oinezkoen ibilbideari alternatiba emateko, zebrabideak paratu zituen errotondak biltzen dituen etxeetako 4 izkinetan. Habría que hacer algo más porque si no luego los coches que vienen tanto de un lado como del otro, si no les da tiempo a parar, luego habrá unos accidentes tremendos. Entonces yo creo que el ayuntamiento se tenía que haber esperado un poco más, pero no sé, esto de momento está bien. Han puesto una solución, a ver lo que dura. Hori kotxeentzako azkenean denbora gehiago goten zara, eta atasko gehiago egiten dira, eta bueno, pues, nola zaten da
fabrikaz. Lantegitatik ateratzen direnean jende guztia, jende pilo ateratzen da batera, eta orduan hor asko egoten dira. Auzokideak, kontent dauden arren, momentuz aldi baterako irtenbidea izateko asmoa du. Bitartean, gaur hasi da auzokideen proposamena jasotzeko eguna. 20 egunez, auzoan erroldaturik dauden auzokide edo kolektiboek proposamenak luzatu ahalko dituzte. Gaur, bizilagun bat etorri da eta bere proposamena jarri du gure urnan eta uste dut 20 egunak egongo da urna hori egiteko. Pertsona batean edo kolektiboak, taldeak edo gauza bera. Gauzak horrela, Sanduzelai auzoarentzat erronka handia dago mahai gainean. 40.000 ibilgailuren fluxua konpondu eta auzoa 4 zatitan banatzen duen afera konponduz. Euskarazko literatura itzulpenaren sariak irabazle 2 ditu elkarlanean egindako obra bat baita saritzen dena. Elkarrekin lan egin dute Maialen Berazategi eta Jose Mari Berazategik. Abdulrazak Gurman Nobel saridunaren lana itzultzeak Paradisua lanak eman die saria.
tokiko produktuen astea heldu da Iruñeko Gaztelu plazara. 8. edizioa da aurtengoa eta Nafarroako produktuen erakusleio izateko helburua du. Bertako produktua, ekologikoa eta mimo handiz landutako elikagaiak plazari itzulia ematen dioten hainbat postuetan topatuko ditugu. Bueno, oso importantea da lehenengo sektorearentzako kontakto direkto produktoreak eta konsumidarearekin lotzea, jakitea, nolakoa dira produktuak, nola egiten duten produktu hori, eta baloratzeko hain importantea, ze importantea da berarentzako produkzio, kalitatezko produkzioa egitea, eta baita ere, jakitea nola egiten duten produktu horiek eta garantizatzeko bere kalitatea. Oso importantea da jakitea hori. Hemen Gaztelu plazan daukaguna da azkenean Nafarroako alimentazioaren irudi politena, goxoena eta gertuena. Zeria onak, bertakoak eta oso langile onak bere produktuetan. Azokaren helburua Nafarroako aberastasuna gertutik gizarteratzea da. Merkatuaren bueltan dauden ekitaldi guztiak lotuak dira elikadurarekin zein gastronomiarekin. Katak landa garapenarekin lotutako gaiekin zine emanaldiak, eta aurten gainera bertakotasuna baliatuz konsumitzeko manera bat bertze espazioetara iristeko elikadura saiakera eginda. Gisa horretan Iruñeko hotelekin akordioak izan dira bertako produktuekin gosariak egiteko. Hori guztiarekin batera, unibertsitateko jantokietan jatorri deitura duten produktuekin menuak egin dira. Denetik, bizka bat azkenean Reindukurme bezala aukeratzen ditugu Nafarroan egiten den azkenean bai produktu guztiak, eta alden eskaintza zabalena. Baina hemen oso garrantzitsua izaten da beti gaztarena, esnekiak, estia, azkenengo urteetan estia da gorantzari joana, eta gero, pastak, gozokiak, konserba beraiek, agate derivatuak, txerrikiak, garagardoak ere badaude, ardoa ekologikoak, pizka bat azkenean Nafarroako toki hain ezberdinetatik datozen, hain produktu ezberdinak. Guk egiten ditugu behi esnekiak, egiten dugu esne pasteurizatua, jogurra, gazna freskoa eta gazna guria. Eta ondua ere hasi gara pixket. Eta gure diferentziazioa izan daiteke, gure esnekiak badirela larretan elikatzen diren behiekin, ez dela osoikoa sektorean. Horiz berritik, Nafar Piriniotik. Normalen izaten dugu gazna freskoa, Burgos estiloko hori, eta gazna guria. Bai, normalen hilabetetxo bat birekin atratzen duguna, baina orai hasi gara pixket ere jago ontzen. Eta dela 25 urte hasi ginen ekoizten mermeladak. Eta badugu etxeko fruta, frango peliki beire. Hango sagarrak etxekoak dira. Eta aldugun guzia etxeko produktu lantzen dugu edo aliketa hurbilenekoak. Lehenik eta behin kalidadea da lantzen duguna. Gero hasi ginen normatibak eskatzen zuen bezala mermelada estrabatzen 150 azukrea eta 150 fruta, baina nire gustoko dulzegi ziren. Eta pixkana joan gara jeitxiz azukre kantidadea, eta oraia geratu gara 160 fruta freskoa, beti fruta freskoa lantzen dugu, limoizukoa eta azukrea, ez dugu aditiborik erabiltzen, behar denean pektina, baina bestela ezer. Igander arte, Nafarroako bertatik bertarakoen elikagaiez gozatzeko parada hortaz, Iruñeko bihotzean.
Hamazazpigarren mendean nola egiten zuten sagardoa, gaurkoan ezkiora etorri gara Igartubeiti baserri museora sagardo nola bihurtzen den ikusteko. Hemen ditugu Igartubeitiko sagaztin dauzkeun sagar mota ezberdinek, urtegi handie, urtegi txikie, gero inguruko baserretako batzuk baditugu, tarten igartu sagarra, oru sagarra, igartu sagarra oso lotuta baserri honi, eta horrexegatik hemen dakeu erakusgai, eta sagarratiko garaien oso garrantzitsue da sagar mota ezberdinek erabiltzea, alik eta sagardo orekatuna lortzeko. Ez gaur egun, sagarrotei badituzte uneko zehatzak, guk hemen Igartubeitin apur bat iken dauna da, alik eta bariedade gehien erabili, eta sagardo orekatuna guk behintzat gure baliabidekin lortzea. Lehena biziten da lana, sagarra biltzea izaten da, eta gero sagarroi, biltako sagarroi, dolarean bertan kartzen da. Dolarea kasu honetan Igartubeiti dolare baserri bada, eta dolare baserri referentzia egiten diogunen, baserri mota zehatz bat egiten diogu, eta baserri mota honetan, etxe bizitzan eskeletoa edo nola baik izatearen, dolarea beha izango litzeko da makina. Lanai dagokionez, egiten dena da esan bezala sagarra ekarri, sagarra zanpatzeko erabiltzen die pisoiak, eta pisoiekin sagarra kolpatu, lan erritmo ezberdinak erabiliz, bitarra, hirutarra, kirikoketa, askotariko erritmo daude. Hauekin lana dinamiko bihurtzen da eta baita ere lankarga hori arintzen da apur batez, eta gero egiten dena da, patxa guztioi, jotako sagar horri patxa ditzen zaio, patxa guztioi bildu, patxaskan behaiek langilek aurkitzen dien lekun bildu, erdin jarri, eta gero hasten die piezak jartzen. Lehendabizi txorrok jartzen dituzte, U formako piezak, gainen patxolak, patxaren gaineko egurrezko izango litzatekena, eta gero giltzak jartzen juten die gainen. Giltza jarritako, nardatza giratzen hasten die, eta halaxe martxan jarriko litzeke dolarea. Behin makina martxan jarretako, sagarran zukua ateratzen da, sagarran zuku hoi sagardo bihurtzeko hartzitu inberrauke, eta hartzitzeko upeleta sartzen da. Bi hartzidura pasatzen ditu, lehen da biztikoa izaten da normalen upela irikita, eta bigarrena izaten da upela itxita. Lehenengo hartziduran azukre alkohol bihurtzen da, eta bigarrengo legamie eta gauza guzti hori sortuko liekeola azkar esan da. Eta prozesu hori beharrezkoa da. Eta gero behin negue pasatakon, sagardoa preste oten da normalen dastatzeko. Ez bali ma tarten, ez beharren bat gertatzen eta ospintzen sagardo hau. Eguerdiko 12 iritsi direla heldu zaigu gaurko elkarrizketa nagusiari heltzeko unean, eta horretarako gaur gurekin Juan Maria Aburto Bilboko alkatea dugu, beraz, ondo etorri gurera. Eskerrik asko. Eta gaur zerraitik ez, Gabriela Aresti gogoratuz hasiko dugu elkarrizketa, izan ere orain gutxi ez, bere obraren albiste berriak ere izan ditugu, eta hain justu atzoko egunarekin bere izena, bera daraman ipuin lehiaketaren sariketa ospatu zenuten, bertan gogoan izan zenuen zuk ere Gabriela Aresti bera gogoratuz ez Euskara Batuaren gatiko egindako lan guztia, Euskararen bueltan oraindik ere badu gaurkotasunik arekutzitakoak. Bai, atzo egun polita, beti da egun polita geutzako Gabriela Arestirena, eta atzo egin genuen gauza bi momentu horretan, ez da, alde batetik Gabriela Arestiren oroimena, betien dugunez, zoritxarrez Melia atzo esan egon geugaz, zegoen ondo momentu horretan, eta beste alde batetik gure ipuin lehiaketa, Gabriela Arestiren ipuin lehiaketa, zariak banatu genituen baita ere, horrexegatik egun polita. Eta egia da, Gabriela Aresti izan zen geure Bilbo poeta, ez da? Eta berak, nik esango nuke, uste dut, 5 egun, Euskaltzaindia 5 egun baino lehen, 5 urte barkatu baino lehen, hasi zen Euskara Batua lantzen, eta
euskara batuaz berbaitzen, ezta? Eta kasu horretan be aitzindaria izan zen geure Gabriel Aresti, eta gu jarraitu behar dugu beraren hildotik euskarari behar den bultzada emateko. Bai, ez, justu bultzada horretaz, ez, hitz egiten gabiltzan honetan egia da, kasik eta egunero badugula, ez, euskaren bueltan, albiste bat edo besterik justu laster, azaroaren 4arekin ere, Euskalgintzaren Kontseiluak deituta manifestazioa burutuko da, ez, euskararen aurkako oldarraldi hori salatzeko, Bilboko udalak ere bat egin du, ez, nola erreparatzen diozu guzti horri? Bai, guk pentsatu genuen, egon behar ginela, konzentrazio hartan, naiz eta pasaden plenoan proposamena izan, edo proposamena eduki genuen Partido Popularrarena, esanez makila erabiltzeko, baimenaren berezi bat behar nuela, baina guk egon ginen konzentrazio hartan, uste genuelako euskarak behar zuela geure presentzia eta euskarak behar zuela Euskadiko alkateak sententzia horren kontra jartzea. Beste alde batetik, gaur ezagutu dugu beste sententzia bat, ez dugu ezagutu, baina beste notizia bat eduki dugu, oraindik ez dut eduki denborari sententzia bera irakurtzeko, baina hildo berberatik jarraitzen du sententzia berri hau, eta guk argi daukagu, guk jarraituko dugula geure alde batetik barruko plana egiten, normalizazio plana egiten, eta baita ere euskararen erabilpena Bilboko kaleetan, Bilboko gizarteetan bultzatzen. Horiek izango dire geure hildo biak euskarari behar den bultzada emateko. Bai, ez, hasieran esaten zenuen bezala, ez, makiaren bueltakoak gora bera oso importantea da gure alkateek ere, ez, talakoetan berrestea. Honetaz, aparte atzukoan ere ostalaritzaren eguna bazen, omenaldia egin zen, garrantzi handikoa baita ere, eta askok ere ekartzen zuten gogora, arlo horretan, azken aldian izan diren protestak, egia da azken aldian Bilboko kaleak, azken finean Bilbo hiriburu sozioekonomiko oso importantea izaki, ez, hainbat eta hainbat protesta ikusten ditu, ez, bertako kaleek, nola bizituzu garai hauek? Gaur dago beste hezkuntza konzertatuaren manifestazioa, gaur greba eguna baita ere, arlo horretan, atzo gabean iaia, ez dakit, arratzaldeko edo gabeko 8:00 ni bulegoan nengoen eta ertzaintzaen lutsa den kolektibo hori baita ere etorri zen eta etorri ziren Bilboko udalera, nik ez dut ulertzen ondo segaitxik Bilboko udalera, baina azkenean nola ez, arduraz eta preokupazioaz bizitzen dugu olako momentuak. Azkenean, behitu, nik neure bulegoko lehiotik atzo kontatu nuen 6 udaltzaingo patruiak manifestazio hori zaintzeko, kaleko mosketak egiteko, eta gero, hor dauzen bitartean ez daude beste gauzek egiten, ez dauz segurtasunaren alde lan egiten. Eta horregatik gautzako izugarrizko preokupazioa da. Ze egunero dauzkagu Bilboko kaleetan hainbeste manifestazio desberdinak. Nola ez, nik ez nago, nik ezagutzen dut manifestazio eskubidea dagoela, baina nik uste dut kasu askotan pentsatu behar dugu nondik nora joan behar diren manifestazio hori, beharrezkoa den errepideetatik joan ala ez, adibidez, atzo be, jubilatuen, astelenero daukagu, jubilatuen manifestazioa, eta beti, errepidea mosten. Beharrezkoa da, errepidea mostea, beharrezkoa da, benetan, beharrezkoa da, hain arazoak, hainbeste arazoak sortzea Bilboko kaleetan bakoitzaren edo kolektibo baten manifestazioa egitea. Claro, manifestazio bat izango balitz, ez genuke edukiko arazorik, baina ezke egunero dira manifestazio bat baino gehiago. Eta horrek suposatzen du, egunero ipini behar ditugula martxan hainbeste baliabideak manifestazio horiek horiei
babesa emateko, eta lehen aipatu dudanez, polizia horiek lan hori egiten dauden bitartean, ez daude segurtasunaren alde lan egiten. Baina guzti hau ere aipatu beharra daukaguz, ez gara eskapatzen hauteskunde garaietatik, ez da, iaia presente ditugu azken udal hauteskundeak, oraindik Espainiako Gortetako osaketa burutu gabe, eta jende pila bat hitz egiten legebiltzarrerako hauteskunde, ez dakitolako batean, bukatuko zaigun ziklo handi hau, hala ere bai galdetza ez, nahiz eta begiradasko beste hauteskunde batzuetan dagoen, nola hasi duzun legegintzaldi berri hau, eta zer balorazio egiten duzu hilabete hauetaz? Baitu gu hasi ginen geure agintaldia ekainan, ez da? Baina, karo, zuk aipatu duzunez, urrengo hilabetetan, ustaian euki genituen Madrilgo hauteskundeak, horrexegatik uda oso arraroa izan da, egon gara giro horretan sartuta, gero ja apustuan aste nagusia dela eta, uda oso arraroa, eta berriro oraintxe azten gara, momentu honetan gaude sartutan investiduraren prozesu horretan, Feijorena bertan bera geratu da, orain ikusiko dugu Sánchezena nola amaitu den, baina geurera. Naiz eta arraroa izan, ze giro honetan ez da erreza, gero kontutan hartu behar dugu, beharrezkoa dela Espainiako gobernua aurrekontuak izatea, adibidez, aurrekontu horiek geutzako baita ere importanteak dira, ekonomiarentzako baita ere ziurtasun eza hori ez da ona, beharrezkoa da gobernu sendo bat edukitzea, baina gurera. Guk bagaude momentontan gure agintaldiko plana amaitzen, aurkeztuko dugu urrengo asteetan, eta geure martxan sartuta gauz, eta Bilbon dauzkagun hainbeste proiektuak aurrera eroaten. Eta plan horren aurkezpenarekin zein giro nahi duzu ere zabaldu Bilbon? Baitu, guri gustatuko litzaiguke adieraztea gauza bat. Bilboko eraldaketa ez dala amaitu. Bilboko eraldaketa jarraitzen duela. Askotan esaten dugu, Bilboko aldaketa izan zen, guk iraganean berba egiten dugu. Eta guk nahi duguna da, orainan eta etorkizunean berba egin. Eta importantea dauz, guk jarraitzen dugu gure eraldaketagaz. Horxegatik dauz hainbeste proiektuak, Zorrozaurre, Punta Zurroza eta batez ere. Bilboko auzo bakoitzak dauzka beraien proiektuak. Geutzako lehentasuna jartzen dugu pertsonengan. Pertsonengan esaten dugunean nahi dugu esan pertsona bakoitzerengan. Beste alde batetik geuro Bilboko auzoetan. Lortu behar dugu oreka bat auzo guztien artean. Eta daukagu egoera nahiko polita esango nuke. Ze Bilboko hiritarrek 85% gora nahi dute beraien auzoan bizitzea. Ez dute nahi auzotik aldatzea. Horrek esan nahi du harro sentitzen garela. Horrek esan nahi du geure auzoak naiz eta hobekuntzak gehiago behar nahiko ondo dauzela. Izugarrizko bultzada emon diegula arlo bakoitzari. Baina hori da gure bigarren lehentasuna. Eta gero, hirugarren lehentasuna ekonomiaren garapena. Lortu behar dugu ekonomia garapena, enplegua eukitzeko. Enplegua izan behar da geure gazteentzako enplegu duina, gure gazteen soldatak duinak izan behar dira, bere proiektuak albidetzeko, eta horiek dira geure lehentasunak agintaldi plan horretan. Urrengo asteetan aurkeztuko ditugu zehaztasun guztiak.
Ez, eta izango gara horietara, ez, aipatzen zenuena, ez, zen garrantzitsua auzoen hiria bera eraikitzea, egia da, ez, beti agertzen dela kontrakotasunik, eta, bueno, zer esan zuk, ni baino beto jakin duzu alkate zaren gisara, eta egia da, ez, justu hemen deustuna kokatzen garela, Errabotsa handia sortu du azken hilabeteotan, ez, deustuko Zumarren mozketa horrek, tira, ez, aurkakoek udal gobernuari egotzi izan dio, ez, baiek haien eskakizunei muzin egin izatea, ez, orain nola begiratzen diozu, afera horri. Lehenik eta bain, azaldu behar da, guk ez gara altzatzen egun batean, eta pentsatzen dugu, gaur zelako faena egingo dugu. Hori ez da, geure, esango nuke hori ez da inoren jarrera. Guk saiatzen gara, geure lana, ondo betetzen. Zegatxik egin dugu hori. Beitu, 2012-tik, ja, Zumar horiek zeuden sartuta geure teknikarien plangintzan esanez, hemen arriskua dago. Zumar hauek ez dauz ondo. Zegatik ez dauz ondo. Zumarren zuaitzak behetik zabaldu egiten dire. Baina hainbeste urtean zehar, hainbeste interbenzin egin dire, Lehendakari Agirre kalean fibra optika sartzeko, ez dakizer sartzeko, telefonia sartzeko, eta sustrai horik moztu egin dire. Horrek esan nahi du momentu honetan sustraiek holantxe dira. Eta holantxe izan ez gero, izugarrizko arriskoa dago, haizea badago. Horsegatik, azken 6 urte hauetan, 4 erorien dire. Eta erorien dira izugarrizko arriskoegaz. Zer gertatuko zan, Zumar batek pertsona bat hiltzen badu. Eta neuk, neure mai gainean edukiz alkatea kontuz, ze Zumar hauek txarto dauz. Zein izango zan deustukoek iritzia? Segurazki izango zan, alkate hau ez du bede lana ondo bete. Horrezegatik egiten ari gara hori. Zuaitzazko gaizorik dauz. Horrezak di baita ere, moztu egin behar dire. Eta gero, baitu, lan hori eitzeko, Lehendakari Agirre lana eitzeko 5 milioi euro inbertzioa ipini dugu mai gainean. Zertarako, kale jasangarriagoa eukitzeko. Horrek suposatzen du, karril gutxiago eukiko ditugula obra amaitzen danean. Kotxe gutxiago, kutsadura gutxiago. Espaloiak baita ere zabalagoak izango dira. Horrek esan nahi du, oinezkoentzako espazio gehiago eukiko dugula. Eremu berdeak egongo dira. Orain arte, ez zeuden eremu berdeak. Eta berriro landatuko ditugu hainbeste zuaitz eremu horretan. Gero esaten ari da, ezke dausen Zumarrek, momentu enten dausen Zumarrek autoktonoak dira. Ez da egia. Siberianoak dira. Ez da egia. Zergatik esaten dire olako gauza. Eta esaten dire baita ere, zentenarioak dira. Pasaden, ez 45 urte. Nik ikusi nituen zuaitz horiek nola landatu ziren. Eta orain berriro landatuko dire, zuaitz berriak, hartzeak izango dira. Ez dira autoktonoak, baina kale horretarako, segun geure teknikarien iritziaren arabera, arbol hobeagoak dire eremu horrezetarako. Hori da, ez dago besterik. Nik badakit zuaitz bat kentzea momentu honetan, ez dala erosoa. Eta esan dezakegu azken 4 urteetan, Bilbon, 1500 piku arbol zuaitz gehiago daukagula Bilboko kaleetan eta Bilboko hirian. Hori da geure asmoa. Eta urrengoan alantze jarraituko dugu. Orain sortu da berriro beste foiebait Artzandan. Artzandan keduko diren zuaitzak sasiak kasiak dira. Espezie inbasorea. Eta kendu behar da, hori. Naiz eta parkinei egin ala ez egin. Baina ez da esaten nola, eremu horretan baita ere, 200 piku zuaitz autoktonoak landatuko ditugula. Holantxe dire gauzak.
Eta azaltzen zenuen ez, nola mugimendu hauek eginda ere ez, tira ez, auzotarren bizigarritasunerako ere bestelako neurriak hartzen direla aldi berean, egia da ez, jende askok halakoetan zementuaz hitz egiten duela, eta zuhaitzak ala zementua eta dikotomia hori jartzen dela mai gainean ala ere ez, ikusten hor badirela beste hainbat bide, eta hori justu ez, Artxandakoa ere aipatzen zenuen dikotomia horrentan izan da eztabaida hori ere. Bai, guk zementua esaten da, adibidez San Pedroen Parantzan, ez da? Baina ezke San Pedroen Parantzan lehen be ez zegoen arbol. Segaitxik, behian parkin bat dagoelako, behian parkin bat dago. Eta hori kontutan hartu behar da. Baina Lehendakari kalean zementu gutxiago egongo da, eremu berdeak eukiko dituelako. Eta orain ez dauz eremu berdeak arlo horretan. Artxandan. Beitu, Artxandan gure proiektua da Artxandari behar den indarra emateko. Artxanda izateko geure aizialdirako proiektu oso polita. Familientzako, bilbotarrentzako, eta baita ere kanpotik datozenentzako baita ere, segatxik ez, ezta? Eta geure asmoa, kasu horretan adibidez da, Baiano Txakolitik polikiroldegira eta polikiroldegitik futbol zelaiara hor errepidea da. Eta errepidea horretan, albobietan, orain aparkalekuak dauz. Hori, aparkaleku hori guztiek kenduko du. Hori ez da esaten. Nahi dute parkin gehiago jartzea. Ez, lehenik eta behin nahi duguna da, orain dauzen parkina kentzea. Zertarako, ibilbide hori osoa oinezkoentzako izatea. Baina behar dugu indarra, emon nahi badugu Artxandari, behar dugu lekuren bat, kotxe batzuk, ze pertsona batzuk igoko dira kotxez. Beste batzuk, ez beste asko, funikularrean, ze funikularra dauka izugarrizko arrakasta, ez da? Eta beste batzuk autobusez baita ere, baina batzuk kotxez joango dire. Eta behar dugu lekuren bat kotxe horientzako. Baina egingo dugun parkinegaz, orain dagoen parkin gutxiago eukiko dugu. Horrek esan nahi du, guk parkina galtzen ari garela eta eremu oinezkoentzako eta berdegune gehiago jarriko ditugula Artxandan baita ere. Eta beste gauza bat, guk auzokoekin horri buruz proiektua azaldu genien, eta ez nik esango nuke nahiko ados ziondela horregaz. Orain sortu da eztabaida hau, eta, edo apurbet aldatu egin dugu geure proiektua, kontutan hartzen aukera zegoela aldaketa hori egiteko, eta arazo barik saiatuko gara aldaketa hori martzan jartzen. Egia da, justu azken egunetan Artxandakoaren bueltan oposizioak ere gogorreldu diola gai horri ez, galde egiten lur horiek ere ez, ea noren esku dauden egiaz, eta gero aldaketak ea zergaitik iritsi direnez, zerratoz orduan egian jendeak egindako ekarpen ezberdinetatik. Baina oposizioa esan du, proiektua legez kontra sala, eta ez da egia. Proiektua ez da legez kontra. Geure zinegotziak abontzakona, atzok, azaldu zuen nik esango nuke nahiko ondo. Gero, bazoakoen beste proposamen bat, futbol zelaiaren azpian parkin berri bat egitea. Benetan hori da jasangarria? Benetan hori da proposamen jasangarria? Geurea baino jasangarriagoa? Nik esango nuke ezetz. Oposizioak, ez, nik esango nuke, ez zuten ondo ezagutzen proiektua eta horrezegatik beraien kezkak. Nik esango nuke orain proiektua ezagutuz gero eta egingo dugun aldaketa ezagutuz gero, segurazki proiektua, Artxandako proiektua ez da bakarrik sasiak kentzea, ala ez kentzea, da proiektu handiagoa eta da Bilborentzako proiektu esango nuke oso beharrezkoa eta esango nuke baita ere oso polita eta oso jasangarria.
izango gara beraz, hor ematen diren pausu berrietara eta apur batez, auzotar batzu dituzten azarrekin amaitze aldera ere, ez justo Zorrotzaurre Uharte planaren inguruan, ez, badira bai Deustuko herriberako eta Zorrotzaurre berako auzotar batzuk ez abandonua sentitzen dutela adierazi dutenak. Zer balorazio egin duzu egia da urte askotako proiektu bat badela, ez, beraz hor normala da denborak aurrera egin ala kezkak ere azaltzea. Nola baloratzen duzu ez prozesu guzti hori? Beitu, esan dezakegu 2018an Zorrotzaurre ez zan irla bat. 18an irla bihurtu zan. 18tik ona esan dezakegu geri zubia martzan dagoela. Urbanizazioa, iparraldeko muturreko urbanizazioa, iaia amaitzera doa. Eta hegoaldeko muturraren urbanizazioa datorren urtean amaituko da. Momentu hontan ja, etxe bizitzaren 4 bloke desberdinak eraikitzen ari dira eta segurazki datorren urtean jaur egongo da jendea bizitzen. 3 unibertsitate desberdinak daukagu Irlan. Horrek esan nahi du 1000 baino gehiago ikasle egunero doazela ara beraren ikasketak egitera. Hori nik uste dut ona dala Irlarentzako eta auzokoentzako baita ere enuk esango txarra zela. Auzokoen eskubideak nik esango nuke mantendu egin ditugula. Ze beraien etxe bizitzak mantendu egin dire. Eta gero proiektuan bertan, edo proiektuan Irlan bertan, baita ere geure asmoa da Irla jasangarriagoa izatea, eremu berde gehiago eukitzea, eta arbola gehiago eukitzea. Arazo batzuk dauz, pabioi batzuekin, eta auzokoen iritzian, eta hor gaude, beraiekin berbaitzen baita ere, beraien eskaera da, pabioi hori botatzea. Eta, prozesu horretan gaude, orain arte, bota ditugu pabioi asko eta jarraituko dugu pabiloiak botatzen. Baina egingo dugu prozesu baten barruan. Eta prozesu horretan beraiekin berba egingo dugu. Asier Abanza zinegotzia beraiekin eta Gonzalo Olabarria Deustu Barrutiko lehendakaria beraiekin batu egiten dira momentu desberdinetan, beraien iritziak ezagutzeko, beraien arazoak entzuteko, eta alden neurrian erantzun egokia emoteko. Bai ez, eta guztionetaz aparte ez, izan ere kontu hau eta aparte bildu ere ez, bada oso importante izan kiroletan eta kulturan eta barretan, eta jakin izan dugu nola arte eszenikoen akademiaren urrezko domina, Arriaga Antzokiak jasoko duen ez, zer suposatzen du honek? Azaroaren 27an joango gara Madrilera zari hori hartzeko, eta benetan esan behar dut oso arro sentitzen garela, oso pozik gaudela. Nahiko genuke baita ere, bilbotarrok sentitzea pozik, bilbotarron zaria da baita ere, Arriaga guztiona da, eta nik esango nuke Kaliesto Bieituekin nazioarteko ikuspuntua indartu egin dugula alde batetik, baina beste alde batetik baita ere euskaraz egindako hainbeste obra desberdinak, Erresuma, Obabakoak eta hainbeste, eta euskarako produkzioegaz joan gara Alemaniara, joan gara Barcelonara, joan gara Madrilera, nik uste dut hori arro sentitzeko dala, eta gu holantze sentitzen gara, eta oso pozik, eta zoriondu nahiko nuke momentu honetan, Gonzalo Olabarria gure zinegotzia, Ignacio Malaina, Areago gerentea, Kalisto Bieito zuzendari artistikoa, eta Areagako talde osoari beraien zaria da baita ere.
Izan ere esan duzu hor tarteka ez, nola nazioarte mailan nolako tokia hartu duen Bilbok, izaten urten poderioz ez, baina lanaren ez, egindako lanaren poderioz, beraz, holan jarraitu ezkero ez, zer nolako Bilbo batekin topa gaitezke etorkizun batean? Bilbo izango da gero eta anitzagoa, hori duda barik. Niri gustatuko litzaidake oso onak gara talentua mantentzen, rankingen arabera munduko 8. hiria gara talentua mantentzeko, baina behar dugu talento gehiago erakartzea. Horrezetarako oso importantea gure unibertsitateen mailak onak dire, baina lan batera egin behar dugu hori alden neurrian hobetzeko, eta behar dugu baita ere enpresa gehiago. Eta horrezetarako zorrotza horrebe eremu oso importantea da. Denok dakigunez, momentu honetan garatzen ari gara zorrotza horren parke teknologikoa. Eta parke teknologiko horretan, momentu honetan ja 4 partzela utzi ditugu parke teknologikoen eskuetan, eta ja badauz enpresak urrengo hilabetetan esango dugu zeintzuk izango diren, baina enpresak beraien proiektu berriak, eta esango nuke proiektu oso potenteak hanbe garapen ekonomikoa lortzeko eta kalitatezko enplegua lortzeko. Halaxe da nik Bilbon ikusten dodan etorkizuna eta nola ez hiri segurua eta hiri inklusiboa. Guztiok sentitu behar gara eroso Bilbo honetan. Lakoxe Bilboren esperoan eta bide horretan murgilduta gaudela, mila esker, Juan Mari Aburto Bilboko alkata gurekin tartetxo hau gaur hartzearren, urrengo arte eta horixe mila esker. Eskerrik asko zuei eta nahi duzun arte. Nik mugikorik inoiz ez, toreztu daiteke nik inoiz ez.